Bueno, nire bizitzako erronkarik handiena, ez? Urtarrilak lau, zetak Nafarroa arenan, alakoak ez dakit, ez ditut askotan biziko, eta disfrutatu nahi ditudan, asko disfrutatu nahi dudan gau horietako bat da. Bost urte beteko ditugu, eta ospatu beharren gaude. Gainera, show berezi eta oso espezial bat sortu nahi dugu egun horretarako, gurekin izango ditugu Altsasuko mamaxorroak, Unenukoak, Arbizukoak, Iturendik datoz, Zubietatik datoz, Lantzetik datoz, Tuteratik, Erramu Martikoren etorriko da, Kukai gurekin izango da, nik uste dut gauza oso kontzeptuala eta oso berezia egiteragoa zela, ospatzekoa da. Ekainaren lauan, goizeko zortzitan, sarrerak. Ez da askotan pasako hau, uste dute guretzat noski ito bat da, eta horrela bizi nahi dugu, gauza oso berezi bat da, eta kuadrilla polita bilduko gara hemen, Nafarroan, euskaraz, ahaztuko ez dugun zerbait egiten.